Eskidetzan esku hartzen. Eskidetzaren alde, euskaraz eta online. Indarkeriei aurre egiteaz gain, tratu onak sustatzeko ibilbide teoriko praktikoak. Aurrez aurre zein online ditugun bizi eremuetan, betaurreko moreak jantzi, indarkeriak identifikatzen trebatu. Indarkeria matxistei aurre egin eta esku hartzeko estrategia feministak ezagutu eta partekatu. Ikastaro hau oinarrizko prestakuntza da eskidetzaren ikuspegitik tratu onak definitu eta eremu hezitzaile orotan era inklusibo ez sexistan eragiten hasteko. 8 astez elkarrekin. 5 kredituko ikastaro osagarria. Hezitzaileak hezitzaileekin. Une sinkrono zein asinkronotan. Euskaraz. Adi izena emateko epeei.